Eta berrizko Elizan etxako nien funeralen bat, ero mesaren bat, ero zeo zer, ezebez? Amak egin je bai. Amak egin je. Da gero perganin apaitxe bezkeitxe, ordu bezkeitxe zen da. Perganin jana, bai, etxetik oiu gen lorri nabazen. Baina etxin egin jez, bertan besteik ez. Herriko edo gauik ez. Da, amak noren akordu euken, noren laguntza jaso ban, maketo txikizen laguntza jaso ban... Ba, maketo txikizan, bilardik izan. Nortaz esate ban, jo, arek lagundu ustan da besti, nor aipatze ban? Maketo txikize eta... Don Felix Abadie. Abadie. Don Felix Abadie kuinakon, gero, guri beran, gero. Gero. Desetzan, zuko moja bat emizitza emizu. Zeban eko bat moja bat emizitza, postu mude gaza. Ba, solo bazari nekantzita zeinin jarri, da, erzu agorma ezara, da, niku da, moja emizitzi, badukuzu. Amarduren boneitezan. Bere partez, amardur. Hori nik hama entzun dago. Don Felix. Lehenako Don Felix. Zuke ezetu ez dakit ingo. Entzun den. Agure amentio. Aspeku da. Gure amentio.